Arratsaldean. Orain 31 urte nazioarteko PNek erabaki zuenean nazioarteko idazleak eta kazetariak babestea eta horretarako azaroaren 15eko eguna aukeratu zuenean erabaki zuen ere urtero azpimarratzea ze lekutan urratzen diren adierazpen askatasuna eta giza eskubideak idazle eta kazetarien aurka. Eta urtero aipamarratzen diren herrien artean, behin eta berriz azaltzen dira Turkia, Txina, Mexiko eta Kurdistan. Orain bi urte, Durangoko azokara gonbidatu genuen Azadilla Huelat aldizkariko edo egunkariko zuzendaria Euskalpen idazluma emateko. Bi urte hauetan, jazarria izan da beste behin ere, badira bi dozenatik gora, egunkari horretako kazetariak erailak asasinatuak izan direnak, eta hemen Durangon egon zen zuzendariak alde egin behar izan zuen, eta beraren ordez beste kazetari batek hartu zuen zuzendaritza. Bigarren zuzendari honek, bigarren zuzendari hau atxilotu zuten, gaur egun kartzelan dago, eta 60 egun daramatza gozegreban. Beraz, Kurdistango idazle eta kazetarien omenez, idazle kurdo baten poema aukeratu dut. Idazlea da Nazan Bekikani eta poemaren titula da Egun Arrunta. Segurtasun ofiziala goiz jaikizen. Alkandora zuria jantzi, estizko tostadak intzaurrekin hartu, hiru umeei musu eman, emaztea kartzuki besarkatu eta lanera joan zen. Bere idazmailan 10 karpeta zeuden, tiroz hiltzeko 10 gizonenak. Izenpetu egin zituen, menta tea edaten zuen bitartean. 10etan fusilamendua agindu zuen. Azarratu egin zen, Ituan kale egin zuen tiratzaile batekin, eta bere pistola atera, eta 10 aldiz tiro egin zion kale egindako Ituari. Lanaldia amaitu baino lehen, esekutatutako 10 gizonen amak bizitatu zituen. 100 dinar eskatu zizkion bakoitzari, semeak hil zituzten balengatik. Arratzean, anaiaren urte betetzea ospatu zuen. Gauez, izpiluaren azalean, odol tanta bat ikusi zuen oinetara izurtzen. Garbitzen saiatu zen, eta tanta bularrera igo zen. Zertan datza hiltzailearen eta hilaren arteko aldea? Eskerrik asko.